Bueno, nik txosperdero naiz eta Berdez liburu dendan 23 urtetan egon nintzen lanean. Gero azkenengo 15 elkarren, ze badakizue Berdez itzizanean elkarrera pasatu ginela, beti nahi izan zuten alde zaharrean liburu denda bateki, baina nola Berdez zegoen eta referentea esan euskal kulturan, respetatu egin ziguten, eta gero akordio batera llegatu ginen, gu itzi denda, beraiek zabaldu eta gu pasatzen ginen haiekin lanera. Bazegoen Bilbon talde bat, Iker taldeak, Xabier Mendiguren, Xabier Quintana, Nacho Arregi, Javi Zuluaga, Asunen Anaia eta beste askok. Eta hor ustut aldizkari bat ateratzen zala, Nahitasuna, ez dakit ezagutu izan duzuen. Eta horiek bazuten proiektu bat, Saioka deitzen zana, lehenengo ikastoletarako liburuak editatzen. Eta horiek ikusi zuten aukera, behar zuten eskaparate bat. Eta hor hasi ziren, esan zioten Asuneri, interesatuta zegoen, egon ziren garai baten Angel Zelaietarekin ikasteko nola zen negozioa, eta gero jaz izan Ikerren modua, Berdez Iker zen. Eta geroago etorri zen bere senarra, Javi Escudero, eta Ikerrek 2 urte pasata utzi zuen proiektua, eta Asuni interesatu zitzaion jarraitza, eta 2004 eta 5 arte, astu zait noiz utzi genuen. Liburu denda txikia zen, eta denok egiten genuen denetarik, baina ni euskal gaia jorratzen nuen. Orduen zegoen hainbeste materiala, orduan hasi zen. Baina, liburu denda baten lana dagokizun zaila antolatu, zuk ezagutu behar duzu, ze gero bezeroi errekomendatzeko. Bezeroek ere zuri errekomendatzen dizute, eta hor sortzen den harremana oso positiboa da eta oso polita. Erabaki behar duzu ze liburuak ekarri, kopurua bai, zezu guztezu, hau ni salduko dut, ze gustatu egiten zait, edo ikusten dut aukera. Berdezen hasieran Iker taldeak atera zuen lehenengo hiztegia, Quintanarena. Hiztegi, orduan zen, hiztegi 80. Horrek kutsak pilaka, hasiera baten zen, eta ez zegoen batuan, ez zegoen besterik. Editorialekin gare horretan zuzenean batzuekin orduan ez zegoen banaketa sistema, euskal liburuen banaketa sistema oso osatua. Gero agertu zen San Miguel, hori Txomin Zaratzagak montatu zuen, eta horrek ere zabaldu zuen Kirikino liburu denda. Eta gero etorri ziren Gipuzkoatik Jakatarrak, zabaltzen daitzen zana. Ni gogoratzen naiz hemen Euskal Kulturmintegian nengoela Deustuko Unibertsitatean, antolatzen genituen igual asteak eta liburuak saltzen, eta joaten nintzen hor Lasalbe ondoan dagoen etxe handi bat, eta han ziren Santi eta Goio Jaka bere bizitza eta almazena. Han liburuak hartu, eraman, eta hori. Euskal liburu gintzen nahiko harreman zuzena, baina, Euskal liburu gintzen, adibidez, ondino zegoen Lur, orduan hasi zen Erein, hasi zen Elkar, Bizkaieraz ere, Bizkaieraz toki Gipuzkoara Kulizka sorta, Auspoa. Hasiera baten ziren editorial txikiak, frankismoko zentsura pasatzeko batzutan Elizarekin lotuta, baina, editatu egiten ziren gauzak. Interesa momentu horretan postfrankismo eta transizioan garaian, jendeak erosten zituen liburuak nahiz eta ez irakurri. Beste gai askotan, Ezkerreko liburuak, Marta Harnecker, Manifiesto Komunista, eta holako gauzak sartzen ziren asko. Hiztegiak, gero ikastoletako liburuak hasi zirenean, hasieran jende gitzi zen, baina gero handitzen joan zen. Euskal liburu bat eta disko bat erosi nahi bazenuen, besterik ez zegoen. Orduan, han biltzen zen mota guztietako jendea. Gero badakizue, Pots banda ere Arriagan biltzen zela, eta bezeroak ziren, Atxaga, Sarri, Jimu, Manu Ertzilla, Jon Juaristi, Rupert. Handik pasatzen ziren guztiak.
Eta oso harreman zuzena ere izan genuen ondoko euskaltegian, Bilbosarra euskaltegia. Hor, Koldo Zuazo, Kandido eta Jesus Uranga, Badiola, Jon Aurre, jende pila. Oso garai horretan danak ziren horretara. Euskalduntzera, baina euskal liburu gintzan dana hartzen genuen. Ez zegoen gauza handirik, adibidez, orduan hasten ziren euskaltegiak eta irakurtzeko irakurgai errezak ez zeuden. Xabier Gereño, gero hasi zen bilduma txiki bat, hor dagokoa. Orduan dana, naiz kalitatea zen begiratzen, behar zen eta akitu. Bueno, orduan hasi zen apurtxo bat periodikoetan agertzen, hainbat nobedade eta hori, baina bestela jendeak bazekien. Zu euskaltegira joaten bazinen, eta irakurri zure mailako liburuak. Badakizunera joan behar zaren, hor aurrera. Geroago ja, hasi zen ETV, irratia, eta hor ja beste mundu desberdin da, asko zabalagoa, ja hasi zen ikastoletako promozioak ateratzen, jende horrek irakurri nahi zuen euskeraz. Batzutan ala beharrez, beste batzutan nik egia esan, ja Frankoren azkenengo urtetan ja zabaldu egin zen, ez zegoen hainbeste problemarik editatzeko. Gogoratzen naiz hori Arestiren obra guztiak, hori Kriseiuk, hori Aramuru Altunak editatu zuena hori ja izan zen, Franko hilda ja. Baina aurretik bazegoen material hori, errezagoa zen zentzura pasatzea. Ni 82an uste dut. 80ko Gabonetan egon nintzen eta urte horretan izan zen, udan, 80ko udan izan zen lehergailu bat ipini zutela Batallón Vasco Español, berde zen. Motiboak ez dakit zeintzuk ziren, baina seguramente euskal liburuak agertzen zirelako. Momentu horretan behar bada liburu denda bakarra izango zen. Bai, horretaz gainera ez dakit bi komunikatu izan ziren. Bata Batallón Vasco Español eta bestea, berdinak izango ziren, baina baten desaten zen hori euskal liburuak izateagatik eta bestean gorriak izateagatik. Gu ez ginen, bakoitza bere ideiak zituen, baina ez ginen ez... militantziagatik ez ginen. Batez ere, argitaletzen maila igo izan da. Nola editatzen ziren liburuak, lehen zen artesanala edo simpleena, eta gero hasi ziren azalak zaintzen, letra politagoa, atseginagoa irakurtzeko, gero hasi zen ere batez ere aur literatura gorakada handia izan zuen. Ikastoletako umeak eta irakurri behar zuten euskeraz, eta ilustrazioa ere oso hasieran ez zegoen ezer. Eta jendea joaten zen, nire joventzako liburu bat erregetarako edo lentzerarako. Eta ikusten zuen ondoan erdarazkoak, zen nolako ilustrazioak eta euskarek, baina... Eta hori hobetuz joan zen. Erdal editorialak ere konturatu ziren hor zegoela beste arlo bat, salmentak gehitzeko, eta sartu ziren itzulpenakin, eta erderaz editatzen zen gauza bera, euskaraz. Uste dut Asterizen lehenengo liburuak euskaraz, komentatzen zen Arestik egin zituela itzulpenak, Gabriel Arestik. Ez dakit egia izango dan. Hasieran ez dakit austeroagoak ziren, baina hobetzen joan dira. Ze hori ere importantea da. Liburu bat hartu eta ze motako letra hau ematen du imprentako. Eta horrek eta nire ustez hori erraztu egiten du irakurketa. Lanatik aparte izan da, bezeroekin, baditut bezeroak, orain lagunak direnak, horrekin ja, eta harremana oso positiboa, zuk errekomendatzen diozu bat,
liburu bat gustatu egiten bazaio, beti datorkizu berriro, berak esaten dizu, jo, eta irakurri duzu hau. Eta hori hartu eman hori beti izan da oso aberasgarria niretzat. Niretzat oinarri bat izan da. Osea, hortik pasatu ginen guztiak, garai horretan interesatuta geundenak, eta gero, bueno, gero etorri zen, ja euskaldunizazioaren beste prozesu bat. Ja, orduan, etorritako berriak ez ziren gu bezala. Gu joaten ginen klasera ilusionaturik. Osea, ez zegoen metodologiarik, ez zegoen ezer, baina bagenuen gogoa ikasteko. Gero etorri izan jendea nahi zuena bakarrik liburu ateratzea, eta hoiekin ez duzu hainbeste harremanik. Bai badoaz, erosi egiten dute liburua, danak ez dira berdinak, baina bueno, beste harreman mota da. Euskal liburu gintzan nik uste mantendu egingo dela, eta erdal liburu gintzan ere, Estatu Espainolean badago editorial txiki asko, jendea, osea, gustokoa duena literatura, eta naiz eta urtean bakarrik 5 liburu atera, baina jo, edo errekuperatu egiten dituzte testoak, pues, idazle hemen ez direnak hain ezagunak, eta badira editorial txikiak oso lan ona egiten dutela. Baina jende asko zergatik irakurtzen du, klaserako agintzen dutelako. Baina hori erderaz ere gertatzen da, ez pentsa, osea, gu garela bakarrak.